aldatu egiten dela, ohiturak eta... Jendeak dau goguekin ikaste. Saiatu jendea eurak eta zuzatuz ostras, baina saiatu nire segitxo ez. Erderi hartzen dau kontra eta ergaldunak eta apurtxoat izan dela malguaua aldoretatik. Eta erakunde baian gehiago idatzi euskaraz adibidez, borondatia euskaraz itxego. Euskaren prestigioa bezaltu atentzia ez. Sustrai madurez, ebaturik dauka lurra.